Arratsaldeko 3 izateko 23 minutu falta diren honetan, grabatzen ari garen unean, Fernandezek eta Olidenek Senar eta Lazkozen aurka Antiguako pilotalekuan jokatu duten partidaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu Antiguako txapelketak 3. jardunaldia izan zuela atzo, eta lehen partidaren analisia jada YouTubeko kanal honetan baduzue, eta orain bigarrena egingo dugu. Alde batetik, esan bezala, Fernandez eta Oliden izan dira, hauek lehengo astean galdu egin zuten 22 eta 12 Julen Alberdi eta Ekain Lizeagaren aurka, aldiz Senarrek eta Lazkozek lehen partida zeukaten gaurkoan, eta egia esan oso garaipen erraza eskuratu dute. Fernandezek eta Olidenek 22 eta 6 txikitu dituzte Senar eta Lazkoz gaurkoan, eta honen beste zuzenean finalerdietarako txartela eskuratu dute. Partidaren hasieratik oso nagusi izan dira gorriak, erabat Senar jokoz kanpo utzi dute, ez du aukera garbi bakar bat ere izan, ataundarrak izan ere Oliden oso nagusi izan da atzeko kuadroetan. Lazkozek ongi eusten zion, baina erabat nagusitasuna muturrekoa izan da. Olidenek pilota oso bizi mugitu du, bai aurrean bai atzean, jokaldiak ere egin ditu, eta Fernandezek behar bada lehendabiziko 6 tantoetan edo protagonismo handirik eduki ez duen arren, gero protagonismoa edukitzen hasi denean ikeragarri jokatu du, eta 12 eta 1 ipini dira aurretik, eta hori izan da partidaren gako nagusia. Olidenek eman egin dio, Lazkoz etzen gaizkiari, baina ezin zuen dominatu, eta Fernandezek jokoan sartzeko aukera izan duenean kolore guztietako tantoak egin ditu, eta horrez gain pilota ikeragarri bizi mugitu du. Gero hortikan aurrera behar bada pixka bat esan daiteke gorriak ongi jokatzen jarraitu dute, baina ez dute partida hasierako leherketa hori egiteko aukerarik izan. Gero partidaren erdialdetik aurrera edo oso bizi jarraitu dute jokatzen, baina behar bada Senarrek eta Lazkozek aukera gehixeago ere izan dituzte, eta hor pixka bat tanto politagoak edo jokatuagoak, biziagoak ikusi ahal izan ditugu, luzeagoak esango dugu. Azkenean partida hasierako tantoak oso motzak ziren, esan dugun bezala erabateko esplosibitatea erakutsi dutelako bai Fernandezek eta bai Olidenek aurreko eta atzeko kuadroetan, eta erabat txiki utzi dituztelako Senar eta Lazkoz, baina gero partidaren bigarren zatian egia da tanto politagoak, jokatuagoak eta biziagoak ikusi ahal izan ditugula, eta horrek behintzat pixka bat markagailua ez, baina norgehiagoka pixka bat itxuratu du, eta ikusleak behintzat bigarren partida honetan ere tanto polit batzuk ikusteko aukera izan du. Azkenerako esan bezala 22 eta 6 finalerdietara sailkatu dira Fernandez eta Oliden. Senar eta Lazkozek ia ezinezko dute finalerdietarako txartela lortzea, baina oraindik ere beste partida bat jokatu beharra daukate, eta matematikoki ez zaizkie aukera ia guztia joan zaizkien arren, aukera guztiak ez zaizkie joan. Hauxe beraz, partida honen inguruan esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.